Maitane Perez naiz, iruindarra naiz, eta hemen 12 abonan nago eleberri labur bat idazteko helburuarekin. Udalbiltzaren geuretik sortua proiektuaren barruan, narrazio labur bat idazteko etorri naiz hona. Aste bat daramat hemen eta momentuz jendea ezagutzen, elkarrizketak egiten eta hausnartzen. Villaguna Gipuzkoako ekialdean dagoen herria da. Ia 6.000 biztanle ditu. Guretzat garrantzitsua da, azken batean euskal kultura eta euskara sustatzea eta udaletik ere ahalegin bat egiten dugu zentzu horretan. Eleberriaren gaia oso modu zabalean aurkeztu nuen hemen aurkitu nahi dudalako gai hori. Bene-benetan hemengo zerbaitek harrapatzea espero dudalako. Proiektuak herrietan bertan garatzea nahita nahi ez ekarriko du herriaren identitatea hor egongo dela modu batean edo bestean egongo dela eta hori ez da lortzen beste modu batetan. Eta gure eguneroko bizitzan ez daukago aukerarik denbora luze bat nunbaiten pasatzeko, beti prisaka eta beti proiektu batetik bestera saltoka. Orduan oso interesgarria iruditzen zait, prozesuari emandako balorea. Ni aktorea naiz profesioz eta oso ondo ezagutze dut zein den emaitzaren beharra eta data eta presa eta ekoiztu behar hori eta prozesuari denbora emateak izugarrizko balioa daukala iruditzen zait.